Urte pasata, zure etxetik aparte, zure etorrerak naizta, zorionez gintun bete. Falta zaizkigun besteak ere, ezinaztu nola baite. Ez garelako aske izango, denak aske izan arte. Independentzia asmo, askatasuna helburu, Sarkozita Zapatero gure kontran buruz buru. Ordezkatzeko horratezuan, olantarraxoi ditugu, edo zein izen datorrelare, garaipena bertan dugu. Orain, Ekainen lagunak, berarekin ikastolan, kalean, eta azkenean berari bisitatan ere izan direnak, egingo diote beraien agurra. Eta orain, Amnistia aldeko mugimenduak, senideak eta Ezkerra Abertzalea egingo diote beraren harrera eta beste presoak ere oraindik gogoan ditugu, ez ditugu ahaztuko, azkena etorri arte. Azkena ez Zurrutxu Zumarragakoa, Euskal Herrikoa. Ezkerra Abertzaletik ere bere jarrera egin eta etxaldetxoa egingo du. Bueno, jaigiroan daude, baina, nire tokatu zait apur bat, kokapen politiko bat egitea, azken finean, hau ekitaldi politiko bat da. Eta, denik eta behin, azpimarratu behar da etorri hau egiten dela
oso testuinguru politiko berezi batean, ez? Azkenengo urteetan, Ezker Abertzaleak orain dela 2 urte hasi zenetik estrategia aldaketarekin eta gauza asko aldatu dira, mugimendu asko lortzen ari dira. Hor daude, adibidez, Gernikako akordioarena, hor dago Bildun apostua eta garaipena, hor dago nazioartean lortu dugun oihartzuna, eta hor dago ere bai, junden astean, etak eman zuen, armak ustearen aldarrikapena, ez? Hoi dana historikoa da, oso epe laburrean gertatu da, batzutan ez gara jabetzen, nolako momentu historikoa bizitzen ari gara, baina jakin behar dugu, Ezker Abertzalearen arearen estrategia aldaketa, hau dana lortu duela, irabazten ari gehala, gauza asko mugitu dugula, eta batez ere azpimarratu nahiko nuke gauza bat, ez? Orain dela 2 urte goratzen naiz, nola gunden gu, ez? Nola zegoen Ezker Abertzalea, nola zegoen Euskal Herria, ez? Blokeo egora batean, etorkizuna nahiko iluna ikusten genuen danok, baina orain guztiz kontrakoa da, orain gu gare eroso eta Estatu Espainola, PNV, Urkullu eta hori dana dira deseroso daudenak, ez? Eta hori ikuste dut nabarmena dela eta azpimarratu beharreko gauza bat dela. Eta horrekin batea, gauza batzuk lotu ditugu, eroso gaude, politikoki, estrategikoki, baina oraindik gauza handirik ez dugu lortu, ez? Oraindik sortu ez da legala, presoak, gaur bat dago hemen, baina beste guztiak oraindik dispersatuta jarraitzen dute, lan asko dago egiteko, ez digute zer emango, hori argita garbi, hemen borrokatu behar da, borroka moldeak aldatu ditugu, aldatu dira, baina hemen argi dago borrokatu behar degula, orain nola, argi dago mobilizazioak, ez, binda berriz, mai gainen jarri behar dugu, presoak Euskal Herriaren garrantzia, ez, dispersioaren aurka, azken finean hemen gehiengo batek nahi du Euskal presoak Euskal Herria ekartzea, eta gure lana izan behar da, gehiengo hori bizualizatzea, ez, azkenean, behin da berriz mobilizazioekin, egiten ditugun ekimenekin, interpelazioekin, behin da berriz, hau ez dugula ahaztuko, ez ditugu ahaztuko presoak, eta ekarri behar ditugu, ez? Eta horrekin batera ere, borrokarena ez, baina, besteak ere ari dira, beraiena egiten ez, gure esaten irabazi dutela, eta gu galdu degula, gero paradogikoki esate dute ez dagoela konfliktorik, ez baldin bada konfliktorik, zer irabazi ez dute ez, hori izan behar barztaile. Eta oso hain biktima bera, biktima gora, noski, biktima gor daude, eta guk ere baitu gure biktimak, ez, baina batez ere guk gure nahi dugu ere bai, horri buruz hitz egitea, noski, gu asko sufritu dugu, hor, ez, zenbat sufrimendu daukagu guk ere, ez. Baina hortik aparte guk hain egin behar duguna da, batez ere, hemen gatazka politiko bat dagoela adieraztea. Esarkadero bat barruan gelditu diranei, bai herriko presoei eta bai Fleuriko neskei eta Roanen utzi ditudan Maite, Itxaso eta Jordan entzat. Eta jotake eta hori. Eusko Gudaria gera, Euskaria eskateko, Erkuni dauka bodola bere alde zemateko. Eusko Gudaria gera, Euskaria eskateko, Erkuni dauka bodola bere alde zemateko. Irrintzi bat entzunda, edito torrean, guazen gudari da notik urriñan atzean. Irrintzi bat entzunda, edito torrean, guazen gudari da notik urriñan